Hori da, ongi etorri azken notera, Iñaki, zer moduz lagun? Primeran, ja, gaude zuzenean, o? Bai, zuzenean gaude, ja. Ez dakite oso ondo 10etan edo 10 eta 10ean zen. Bikainia da, mia esker etortzeagatik plazer handia bat niretzat. Nirea da baita ere horrelako euskaldun berri baten aurrean egotea. Mia esker hori izateagatik, duela urte eta erdi daramatzat euskara ikasten. Oso gutxi, ez dakit zer metodo erabiltzen ari zaren, euskaltegira soaz edo? Bai, euskaltegian nago, baina badakizu hemen TikToken gauero hitz egiten dut jendearekin eta asko laguntzen dit. Hombre, mintzamen praktikoa izugarria da hori. Hori da, mintza praktika da. Guztiontzat, azken finean gu ere, euskaldunok ere ez dugu behar beste hitz egiten euskaraz, eta behar ditugu pertsonak eta uneak ere euskaraz hitz egiteko, askotan hasieratik jotzen baduzu erdaraz edo gaztelanieraz pertsona batekin, jarraitzen duzu hizkuntza horretan, eta ez dugu aldatzen, azken ohiturak dira. Eta orduan oso une gutxitan ere guk ere euskaldunok daukagu euskaraz hitz egiteko, egia zen. Bai. Eta musika, ere bai, ni musikaria naiz, eta musika asko entzuten dut euskara hobetzeko, eta asko laguntzen dit. Baina ikusiko duzu, ez dut ulertu, beti ez dut ulertu egun, baina ez da zer, niretzat hobeto saiatzeko, ez da? Primeran, oso ondo. Bueno, mi esker etortzeagatik eta galdera asko daukat ditut zuretzat. Eta nahi baduzu zuzendu nire akatsak euskeraz. Baina, bueno, hemen nire zuzenean jende asko gomendatu naute, modus operandi musika entzun behar duzu. Eta betagarri ere bai. Noski, ez da? Betagarri bezaleko talde mitiko baten buru izatetik hasi zinen modus operandirekin berriro utxetik. Zer izan zen talde berria astearena, zirragarriena edo beldulgarriarena zuretzat? Bueno, zirragarriena izan zen proiektu berri bat azken finean ilusioarekin, hasten zarela, nolabait betagarri utzi genuen, onaino heldu gara, ez dakit etorkizunean elkartuko garen berriro, batek daki, azken finean esaten duz utziko duzula, eta, ez dakit talde guztiak ere bueltan dira, eta egiten dituzte zerbait berriro usten dute, ez? Eta utzi genuenean, ni pentsatu da nuen proiektu berri bat osatzea, ez? Ez nire izenarekin, jende askok egiten dituena gauzak askotan da bere izenpean edo bere izenak daraman proiektuak, eta ni nahi nuen beste pertsona batzuekin ere konpartitzea eta izen ezberdina izatea. Ez nuen izen euskaldun bat ere izatea, beti gustatu izan zaizkit latinismoak eta horrelakoak, eta beste hizkuntza batzuetan ulergarria zen izenburua o izena, horrexegatik modus operandi nik uste dut hizkuntza guztietan ulertzen den zerbait dela, zerbait internazionala, badakit beste talde batzuk daudela, beste leku batzuetan, Alemanian uste dut talde heavy badagoela, gero badago Portugalen edortik DJ talde bat, modus operandi izenekoa, baina guk izan nahi genuen Euskal Herriko modus operandiak, ez? Eta, hasiera batean, kostata, ez? Abesti berriekin, ilusio handiarekin, eta egin genuen lehenengo diska, 2018-an, okeres banago 19 izan zen, 18an ez dakit. Eta gero ja pandemia sartu ginen, eta pandemiarekin batera txipena eta sartu behar izan genuen etxeetan, eta orduan, proiektu berri hori ez genekien nora joan behar zuen. Eta pandemian geundela egin genuen bigarren diska. Gure bigarren diska izan zen, eta dantza gaitezen hilarte izan zen, eta horre, oso ondo joan zen diska oso baitatua da,
gugatik behintzat, eta gero hortik aurrera, pues, etorri izan da azkenengo izka atzo eta gaur izenekoa bertsio batzuekin, eta gure beste kantu batzuekin egia zen. Eta gero, atera izan ditugu single esporadikoak, inon ez daudenak, adibidez ez zeruarekin abestu dugu, Zurin Hidalgorekin, eta bueno, beste kantu batzuk. Bai. Baina proiektu bat zirrara da, gehien bat ematen dizuna, hasierako ilusio hori ez, zerbait ezberdina egitea, eta probatzea baita ere, azken finean da, amildegira jaustea bezalakoa, nolabait ez dakizu ere jendearen onespena izango duzu nola ez, askotan jendeak ere ez zaitu barkatzen nolabait betagarri bezalako talde mitiko bat ustea, eta gauza berri batean hastea, ez da? Eta horretan jendeak, bueno, pues, ez du barkatzen, ez da? Esaten du, nahiago dugu betagarri, nahiago dugu lehengoa, eta nik uste dut, pues, bueno, bi proiektuak bateragarriak direla, gaur egun behintzat, bai. Oso, ondo, mi esker ezaltzeagatik. Orain, bertso asko egiten dituzu, bideo asko ikusten dut YouTubeen, beste artisterekin, Janus Lester bezala, Aiora Errenteria adibidez. Zuretzat, taldean, zuek barrikara, lapoia edo beritxarrak bezaleko taldean beste mitikoak bertsoan atzea, ez da nola nahikoa. Zein bertsoa egin zenuen urduriago atzo gaur diskoan eta jatorrizko taldeetako kideren batek iritzia eman dizue? Bueno, egia esan, nahiko galdera borobila zurea, Ostia. A ber, nik uste dut kantuietatik kutxunena edo izan zen lehenengoa, ez? Hau da, gu Lastana egin nahi genuen, Lastana kantua, pentsatzen genuen diska batean joan zitekeela, baina egin genuen abesti solte bat bezala, eta gero buratu zitzaigun agian borobildu genezakela diska berri ura hori beste bertsio batzuekin ere bai, eta gure beste kantu batzuekin, ez? Orduan, hasi ginen horrekin. Lehenengo izan zen baimena eskatzea latzen taldeari, ez? Orduan, onespena eman ziguten, esan ziguten baietz, zegoela arazorik, eta beraiek posik entzuko luketela kantua, ez? Hori lehenengo pausua izela. Bigarrena, kolaborazioarena izan zen, pues, Aiora zea maizeko abeslariari, pues, pasatzea kantua, berak eskatu zigun, entzun nahi dut kantua, eta gero esango izuet kolaboratuko dudan, da ez. Orduan, pasatu nion maketa berari, eta esan zigun baietz gustokoa izan zuela, eta kolaborazioa egingo zuela. Orduan, bueno, gero ere pasatu genien latzeneko taldekidei, eta gustoko izan zuten kantua, ez noski, ez originala edo jatorrizkoa bezala, beraien kantua oso borobila eta izugarria da, baina, bueno, nahiko kantu duina egin genuela, ez? Eta gero besteekin egindakoak, pues, bueno, Lapoiarreko zen kantua izan du kritika asko, batez ere, bueno, pues, punk munduan, pues, bueno, nik uste dut jendeari ikutzen badiozu bere musika eta bere gauza horiek eta ateratzen badituzu zenbait parametrotatik, pues ez dute begionez ikusten, orduan kritikatuak izan ginen, baina gu bagenuen Evaristoren onespena, eta hori ziren garrantzitsuena. Nik hitz egin nuen telefonoz Evaristorekin, eta berak esan zidan, bitu Iñaki, egin ezazue nahi duzuena. Nik ez dut kolaboratuko, hori bai, baina kantuarekin egin dezakezue nahi duzuena. Nebo zue flamenko bat egin, pues, nahi duzuen ritmora bideratu, eta egin nahi duzuena, ez? Eta, bueno, hori izan zen, eta gero pentsatu genuen, bueno, pues, nor zen egoki kolaboratzeko abizkantu horreten, mitiko horretan, nahi ditzen mierda nostros amen, pues, dupla taldea, ez dupla taldea gure ingoak dira Lapoiarreko zen semeak gaur egun, ez? Eta non nahi, nora nahi eramaten dutena aguraingo izena, Euskal Herrian eta munduan zehar, eta nik uste dut bueno, oso egokiak zirela kantu horretan kolaboratzeko, eta oso polita izan zen haien kolaborazio ere bai. Gero itxasoa gara, pues, Einaut Kenzazpiko abeslariari pues, komentatu nion, egin genezaken ere haien kantua, guzti baimena eskatuta,
eta esan zidan baietz, ez zegoela arazorik, bai, behin baimena bagenuela kantua egiteko, eta pentsatu genuen, ahots batean, pues bueno, Jokin Pinatxon, ez, Janus Lesterrengan, ez, nik uste dut oso egokia zala, kantu horretarako, eta bueno, eta primera ateratzen, izugarrizko kantu polita egin zuen berak kolaborazioan, eta okeres banago helditzen zaizkit beste bi, esalde batetik geratzen zait barrikadaren, hau Afrika etorri zen kolaboratzera baita ere, mañana será igual kantuan, eta ez dakit usten ari naizen besteren bat, ja, ez dakit lau edo, bueno, eta bueno, diska orokorrean izugarri gustatu zitzaigun, eta jendeai baitare jotzen dugunean zuzenean, pues, baitarek onartzen du, eta jendea oso ondo pasatzen du zuzenean bai, kantu hauek entzuten. Zorionak, baina ni ordainduko dut zure diskoa orduan presnago entzuteko. Primeran. Bueno, berriro, Lastana entzun nahi dut, orduan pixkat entzungo dut, hitz egiten dut modus operandirekin, modus operandi abeslarikorekin Iñaki Ortiz de Villalba, eta orain entzungo dugu Lastana Aiora Renteriarekin. Hombre, oso potentea da. Nola, zergatik Lastana eta zergatik Aiora Renteriarekin? Bueno, lehen komentatu dizut, kantu mitikoa delako nolabait, eta beti gure bihotzetan egondan kantua izan da, eta bestetik Aioraren ahotsa, pues, guztiz maitatzen dugu, eta aspalditik ezagutzen dut nik Aiora Betagarriren garaitik ere, askotan kafean zokira etortzen ziren gu ikustera, Betagarri ginenean, eta beti roi oso nahi izan dut haiekin, eta zea maizekin, eta igo gara eszenatokira inbeste kontzertutan elkarrekin, eta, bueno, banokagu roi hona aspalditik, eta, bueno, besterik gabe, baina beraren onespena jasotzea pozgarria izan zen, egia esan artista guztiek ez dizute baietza ematen, eta, bueno, horren gaur egun pues, maila lehenengo divizioan dagoen taldea da, ez? Euskal lehenengo divizioan, eta, bueno, bazuten ere ezetza esatea eta baietza eman ziguten. Zorionak besti oso ona da, itzela da. Mila esker. Komentarioan, Pam esan du Betagarrien kontzertua noizko? Bueno, urrengo kontzertua ematen ari gara Betagarrirekin oso kontzertu gutxi egia esan. Jendea badakigu nostalgikoa dela eta bueno, nik animatzen dut ere jendeari pues, modus operandi gehiago entzuteko eta kontzertuera etortzeko ere oso aukera ona da, baina Betagarrik, bueno, badagor taupadatxoak ematen eta kontzertuak baditugu okeres banago Atortxurroken, joko dugu uztailaren 26an, larun batean, eta ez dakit ordua egia esan. Ez dakit ere modusek joko duen Atortxurroken ala ez, oraindik zain gaude, ez dut uste, baina baliteke. Eta modusekin baditugu beste kontzertu batzuk udan ere
interesgarriak, uste dut Arabuskara zen joko dugula ekainaren 15ean, gero iparralden jotzen dugu pilo bat, modus operandi oso maitatua da iparralden. Ez dakit zergatik, baina hango gazteriak eta hango jendeak maitatzen gaitu pilo bat, eta maite gaitu pilo bat, eta askotan badaukagu udan kontzertu desente. Baina hegoaldean ditugun kontzertu dara bueltatuta, hori badaukagu okeres banago Anoetako jaietan ere, okeres banago ostegun batez, ekainean, hemen Donostia ondoan, Anoeta herria, ez auzoan. Eta gero, Arabuskara zen Gasteizen, Olarizun, 15ean, ekainaren 15ean, eta gero uztailean, badago Amainako jaietan Eibarren Lehendakariz Mortosekin ostiral batez ere. Eta hori ditut, orain gogoan ditudan datak. Gero ateratzen ari da beste kontzertu batzuk, orain deitzen ari zaizkigu jendeak baitere herrietara joateko, lotuta oraindik ez dauden kontzertu horiek, lotu alizateko, ez? Normalena da, oraingo ja datatarako, izatea ja herriko jaiak lotuta eta taldeak ja kontratuak eginda, baina, beste jaia batzuetakoak, badirudi ez da, eta horretan gabiltza. Baina betagarrirekin, jo genuen Zeitfesten pasaren larunbatean, goizeko 12etan izan zen kontzertua, eta oraindik jendea sartzen ari zen bekera, eta kontzertura, eta hasi ginen publiko erdiarekin, eta bukatu genuen jendez gainezka aretoa, eta leku nagusi hori, eta izugarri izan zen, oso ederra, oso polita, eta gordetzeko gure buruetan era gure oroimenean, ez? Eta Tortxurroken ere, gauza bera, ez? Nik uste dut oso kontzertu ederra izango dela Tortxurrokekoa zentzu guztietan, ez? Bihotzetik ere bai. Bai, plan asko dituzu orduan urte ona etorri da zuretzat. Bai, egia zen, ez dakit zergatik urte hau izan da purtsu bat magikoa, ETS-ek ere gonbidatu ninduen bere bekeko kontzertuetara. Bai. Ez nuen espero, eta, Inigo ezagutzen dut, Gasteiztarra da, eta erdi familikoa, baina, ez nuen espero nirekin kontatzea egia zen horrelako kontzertu erraldoietarako, eta deitu zidan eta esan zidan ea parte hartuko nukeen, eta egia zen, baietza eman nion, baina ez nuen pentsatzen inondik inora horrelako ikuskizun baten lekuko izango ginela, ez? Izan zen Itzela, lehenengo minututik bukaerako ora, 15.000 pertsona kontzertu bakoitzean guztira 45.000 pertsona euskal pertsona izugarria izan zen, eta gainera Madrid egingo du beste 15.000-arekin, egia esan fenomeno bat da, eta oso ondo pasatu genuen, primeran eta izugarri izan zen beste artistekin batera partekatzea baita ere une hori, Esunerekin, Peio Reparazekin, eta beste bat duplarekin, eta Joselu Anaiakekin, eta hainbesterekin Usue baita ere untzako pandero jolea eta abeslariarekin ere. Eta hor izan ginen artistak, izugarri ondo pasatu genuen eta partekatu genuen oso momentu politak bakeste itxen, ez? Eta hori eramaten du nik etxera, ez? Jendearen arteko harremana eta adiskidetasun hori, ez? Egia da, kontzertua Itzela izan zen. Oso polita izan zen kontzertua, eta esen kontzertua. Euskeraz eta gazteleraz abesten duzue, batzuetan disko berean, nola erabakitzen duzue zein hizkuntza egokitzen den obeiekin abestia baten giroari? Ez pentsa aurrez pentsatuta dagoenik, nik uste dut horre, Betagarriren kasuan gelituen erdarazko kantuak atera ziren norbaitek egin zuelako agian euskaraz ezekiena, taldeko norbaitek egin zituelako letra horiek, bestetan agian horrela atera zitzaiolako kantua, nik egia esan ez dut idatzi erdarazko kanturik, eta modusekin bai, egia da,
bai, lehenengo diskan edo bigarrenean izan zen, bai, damelo kantua, baina azken finean horrelako kantu bat latin edo kutsua duena, ez? Eta ez dakit etorkizunean ere, pues bueno, horrelako latin musika askotan ere, esaten duzu, bueno, pues, egingo dugu zati bat erdaraz edo guztiz erdaraz, ez? Ez dakit, aurretik pentsatu gabe izaten da, ez? Pentsa, bueno, hau erritmo latin honekin, pues agian erdaraz abestuko dugu, ez? Baina ez pentsa ere ematen diogun buelta gehiegi egiteko modu batean edo bastean, hizkuntza bat aukeratzeko edo bestea, badakigu hizkuntza nagusi euskara dela, baina gero pues, erdarazko kanturen bat, baldin badauka, agian letra baldin badauka indar gehiago erdaran, pues, egiten duzu, ez? Nik adibidez, horretaz hitz egiten ezela, burua datorkita burtxo bat, zenbat euskal taldek ez, euskara jakinda eta euskaraz hitz egiten dute, bere bizitza egiten dute euskaraz, baina gero, aukeratzen duten hizkuntza abesteko, punkiak baldin badira batez ere, dira edo street punk edo oi musika egiten badute, askotan erabaki dute erdara erabiltzea, ez? Pues nik uste dute ohitura bat dagoela euskal musikan horrelako musika erdaraz egiteko, ez? Rip, Cicatriz, La Polla, eta, bueno, izan gidari guzti horiek edo nagusi guzti horiek erdaraz ez ziren abesten, eta musika hori agian bakarrik ulertzen da modu horretan, gaur egun badaude euskaraz. Abesten duten taldeak ere punkia egiten dutena, baina garaio horretan, 80 hamarkadan, erdaraz egiten zen musika hori, edo ingelesez, baita ere, ingelesetik etorrizako musika baitzan. This is the fiesta, gustatzen zaita besti hori. Bai. Adibidez, bueno, hori izan zen nahazketa solo bat, eta bueno, justo grabatu genuen bideoklip hori Tolosako inauterietan, eta gero grabatu, montatu, eta handik 2 astetara atera genuenean, pandemia etorri zen, eta guztiok konfinatu gintuzten. Orduan jendeak ikusten zuen bideo hori, eta esaten zuen jendea, jode, ze ondo geunden duela 2 aste, eta orain gaude gure etxeetan men espetxeratudak. Wow, interesgarria da hori. Badakizu hemen TikToken jende asko gazteak dira. Bai. Gaur modus operandi ezagutzen duen norbaitentzat zein abestierekin hasi beharko luke eta zergatik zuretzat? Zure ustez? Bueno, nik uste dut ritmo aldetik, eta bueno, oso ezaguna da gora gure bihotzak, oso izan zen gure lehengo singela, maitasun handia eman zitzaion baita ere komunikabideetatik, zenbait irratetatik, eta gora gure bihotzak oso adierazgarria eta ondo nolabait representatzen gaitu, ez nolabait, baina nik uste dut abesti bat dantza gaitezen hilarte izango litzatekeela kantua, ez nolabait oso kantu potentea da, zuzenekoan ere bai oso ondo defendatzen dugu, eta nik uste dut zerbait adierazgarria baldin bada modus operanditik, nik uste dut dela kantu hori ez dantza gaitezen hilarte. Hori, oso ondo, gero jarriko dut abesti hori. Bueno, beste galdera da, barkatu. Zuen eroietako musikari bat gonbidatu ahal izango bazenute modus operandirekin jotzera, nor izango litzateke eta zein kanta joko zenukete elkarrekin? Zure musikako errue. Errue. Bai, nor da? Bueno, nik uste dut Joe Strummer, de Clash taldeko abeslaria dela nire, bueno, pertsona oso, bueno, ez dakit, ero ez dakit, baina nire, bueno, ez dakit, hor gogoan daukadan musikaria, ez? Eta bihotzean ere bai, ez? Zugarri gustatzen zitizkedan de Clash taldeak, eta baita ere gero Meskalerosekin egin zuen ibilbidea ere bai, eta lotura izan zuen baita ere Granadarekin, ni Granada ere maite dut izugarri askotan joaten naz,
eta, bueno, hor badaukat plazatxo bat, Jo Stramer plaza oso plaza txikia da, eta, baina bera egon zen Almerian eta hor bizi izaten, eta Jo Stramer, bai, ni Jo Stramerrekin abestuko nuke lasai asko Redemption Song, ez dela bere kantua, baina oso kantu ederra da. Redemption Song, bueno, Bob Marleyren bai. kantua da, baina gero Redemption Song top da, klasikoa. Bai, horregatik, bai. Bueno, azken galdera. Zuen abesti askok mezu sozialak dituzte. Zein borrokarekin identifikatzen zarete gehien eta zein mezuri ematen diozu indar gehien? Bueno, lehenengo Euskaraz abestea jada autu bat. Ez dugu politika egin nahi, baina nolabait hautatzen duzunean Euskaraz abestea izan daiteke ere autopolitiko bat, ez? Nolabait defendatzen ari zarena, bueno, da zure hizkuntza eta da zure jatorria eta da, ez? Bueno, nolabait ez galtzea hizkuntza hori, ez? Askotan globalizazioak agintzen duen mundu honetan, pues hizkuntza minorizatuak eta txikiak dira galdu daitezkenak, ez? Eta gu horren aldeko apostua egiterari gara eta hortik, ez? Eta gero, bueno, sartu ditugun gure abestietan dago denetik, ez? Arlo soziala, naziotasunaren aukera baita ere, feminismoa, internazionalismoa, nolabait, bueno, pues eskatzen diguna, ez? Momentuko unean uneko bueno, pues errebindikazioa, ez ari ere momentu hori errebindikatzen, ez garelako horrelakoak ere ez, nik uste dut errebindikazioa badaukala bere espazioa, bere espazio soziala eta kalean eta barz. Eta nik uste dut ere, bueno, musikariok ez dugu ahaztu behar kaleko errealitate hori, baina ez dugu zertan ibili behar ere errebindikatzen eta letretan egiten kantu guztiak arlo horretako, ez? Orduan, bueno, pixka bat denetik, ez? Gu ikusten dugu apurtxo bat ere zer eskatzen digun gure bihotzak eta gure momentuan idazteko eta horren inguruan idazten dugu, ez? Oso ondo, mi esker esaltzeagatik. Hitz egiten dut moduz operandirekin, moduz operandi abeslaria Iñaki Ortiz de Villalba. Nogoa zarazu, Iñaki, beriro? Ni Gasteiztarra naiz. Gasteiztarra. Gasteizkoa naiz. Gasteiz bakizu, Gasteiz Arabako hiribirua dela, gaur egun Eusko Jaurlaritza dago Gasteizen, hiriburu politikoa da, Euskadikoa hain zuzen ere, bueno, apurtxo bat sortu zenean ez Euskadi, ez Euskal Herria, baizik eta Euskadi, pues Bilbo zela oso potente, Donosti ere Euskal nortasunarekin oso potentea zen, eta Araba eta Gasteiz zela apurtxo bat ahula, ez? Zen zazpigarren alaba deitzen zioten. Ez, azken finean ahaztua, azken finean, bueno, herrialde nahiko, bueno, mugatik oso gertu dagoena, baita ere Espainiako mugatik, Burgosetik eta Barretik, Euskara galdu zen 15. mendean, eta lan izugarria egin behar izan dugu azken urteotan, baita ere, Euskalduntzeko, abertzale bilakatzeko apurtxo bat gehiago Araba, eta Gasteiz, eta nik uste dut lortu dugula, ez, neurri handi batean, Gasteizek izan duen bilakaera izugarria da, eta nik uste dut guztiok gara eta izan garela horren eragile, ez, bakoitzak bere esparrutik, ez, eta, bueno, gaur egun oso pozik gaude daukagun hiriarekin, eta gonbidatzen zaituztegu, batek baino gehiago esan didalako Gasteiz gaur egun pues, oso hiri potentea dela, eta oso eder dagoela euskaraz hitz egiten dutelako jende gehiago kaleetan eta barretan, eta kultura arloan ere nahiko kontzertuak daude astebururo, nahiko giro polita dago Gasteizen, badago energia berezi bat kaleetan eta leku askotan, eta bueno, gonbidatzen zaituzte Gasteizera etortzen. Beti prest nago, laster joan behar dut ikusteko, mi esker gonbidatzeagatik, baina beste artista etorri nuen,
elkarrizketara eta esan dit berriro Gasteiz. Lehen nola izan dit euskararekin pixkat izaia izan zen, baina orain nola esaten da, hay mucho, como, sois muy fieres, ¿cómo se dice eso? Nola esaten da hori, baina hobeto dago. Bai, bueno, jendeak kontzientzia hartu duela, ez? Kontzientzia hartu duela euskararekin eta ez bakarrik umeekin, haien artean ez. Entzuten da kaleetan, egia esan, ez da entzuten, pues ez dakit beste herri batean euskal herri batean egongo bagina bezala, baina hiriak konparatutan, Bilbon egon naz, eta abar, eta bueno, pues egia esan, Gasteiz zerotik hasi zuen hiri hori, ez, gainera, bueno, pues hiri nahiko berezi izan da, beti, Gasteiz eta Iruña altzamendu nazionalean, Franco altzatu zenean, pues izan ziren oso hiri garrantzitsuak ez altzamenduan, eta beti izan du nortasun nahiko espainola eta nahiko markatua, ez? Oso hiritar gutxi bizi ziren, 1950 urtean 60 arte, eta gero, bueno, gero Michelin enpresa, bueno, funtzionatu zen Gasteizen, Mercedes ere bai, eta orduan hasi izan apurtxo bat, bueno, euskal industriaren pues, zati oso garrantzitsua izaten, ez? Eta gaur egun, pues hori, euskal industriaren barnean oso hiri garrantzitsua da. Euskaraz hitz egiten duzu txikitik? Nik ikastola joan nintzen, nire gurasoak arabarrak dira, Gasteizen jaioak biak, eta nire familia ere arabarra da, guztiak, 16. Mendetik aurrera, egin genuen zuhaitz genealogikoa, eta nire gurasoak ez zekiten euskaraz, eta bidali ninduten ikastolara, eta ikastola hasi nintzen ikasten, gero joan nintzen Arantzazura ikastera, eta hor ere euskara landu nuen desente, eta gero ja euskaltegi batean sartu nintzen, pues ega titulu ateratzeko, eta hementxe nago ni. Egun batean etorkizunien euskaraz hitz egiten nahi dut zu bezala. Bueno, mesedez, hitz egiten duzu izugarri ondo. Gainera, euskaraz hitz egiteko ez duzu zertan, jende askok esaten du, beitu, nik hitz egin nahi dut hau bezala, do bestea bezala. Nik ere nire akatsak ditut, saiatu behar dugu gehiagotan euskaraz hitz egiten, ez galtzeko hizkuntza eta gu ere ez galtzeko askotan. Hizkuntza bat ez baduzu praktikatzen galtzen duzu, eta ez duzu, esaten duzu, nik uste dut lehen hobeto hitz egiten nuela, baina segurenik lehen gehiagotan hitz egiten zen nuela, ez? Eta primera hitz egiten duzu, egin behar duzuna da, egin, gaizki edo ondo, baina egin. Mi esker hori esategatik ados nago. Atera berri dugu kantu hura, izeneko kantua, nolabait, bueno, ez gaude zure saioan kantu horrengatik, baina izan zen apurtxo bat baita ere promozioa eman behar genion kantuari. Kantu hura da guazkenengo kantua, dauka rumba itxurakoa, eta rumbaren hildotik doan kantua da, eta da omenaldi bat apurtxo bat lehen entzuten genuen kantu hoietara ez, jarrezazu kantu hura, oroitzapenez josita zegoen sasoiura, eta iraganera garamatzan kantura jarrezazu ez. Orduan, horretan ari gara, segurenik datorren dizkan joango den kantua kaleratu gula, eta purtxo bat horretan gabiltza konposatzen, orain kontzertuak egiten, eta, bueno, egon dadila erne jendea gure zareetara, ikusi nahi bagaitu, etor dadila eta disfruta dezala. Iñaki Ortiz de Villalba, mi esker etortzeagatik. Zuri, Scott, bihotzez.